Mutilak nesken aurka? Ez, ekipo mistoak. Ze interesgarria. Ze tontakeria. Kaixo ekipo. Kaixo. Grabatzen Bai. egia justo. Ezin dugu oso altu hitz egin, baina... Eta zeiga grabatzen dugu. Partidu mistoa, ane? Arenen taldia, Arroxan ekipazioa, ekipazioak. Eta Jonen taldeak, ekipazio horia. Berezia. Nik uste guk irabaziko dugu, ezta? Zuk zer uste duzu? Arenekin, guk irabaziko Arenek dugu. irabaziko, ezta? Beti. Bitu zein don hemen. Zuze taldekoa, za? Jonen taldekoa. Jonen taldekoa. Alaitzen taldekoa. Bueno, bai da. Arenen taldekoa. Tezaina. Zeinek ustezu irabaziko dula? Arenen taldea. Obvia. Arenen taldekoa dira. Giroiak esaten duelako. Hemen gutxira, aterako nahizko astero garrioa, eta sartuko du golazo bat. Bueno, ez zengo golako konexio espezial bat, oraindik ez dakiguna. Golazo bat izango da. 3, 2, 1. Bai? Aima, barrura! Eta ulertu asko zein barde. Eskubiko egaletik eginen badugu jokaldia, Arenek gola sartzeko. Kamerak jartzen dira bestaldian. Eta geroan dago Adri, bueno, dala makina bat. Hori da brutala. Eta montatzen da makina hortan. Bai. Kamera bakoitzak gauza desberdin bat hartzen du. Eta bain grabatuko dute Arenen gola. Bueno, partidua amaitu dugu, zer dituta bukatu dugu hemen Learon. Bai, zer dituta? Ze... Bueno... Zer, Aimar? Ze guk irabazi dugu, ez? Edo ez? Bai, uste dut baiet. Bai, eta zenbat gol sartu ditugu? Iruts, bai. Eta noren asistentziak? Irurak, noren asistentziak? Bueno, zureak ez dira golak izan, ez? Ja, me sartu ez partidora, golak sartu ditugu, eta azkenean iruts. Guau, Ja, bueno, Ez bat, iru. Wow. Beste batean ikusiko dugu, Nola amaitzen dugun. Vale, beste batean ez lesionatu eta beste batean jolastuko dugu beste partide bat. Aio! Vale, agur!